Itxaron jaunagan, eutxi gogor, izan bihotz, itxaron jaunagan, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Senideok, Jesusek bere heriotza eta piztu eraren bidez, barkamena eta bakea lortu digu. Eukaristia honen hasieran, aitor dezagun jangoikoaren beharrean gaudela, har gaitezen bere aurrean, gure egian. Jesus jauna, gizadiaren salbamena, gurutzea behan, ezarri zenuena. Erruki jauna. berruki jauna. Jesus jauna, guk zure urratsei jarraitzeko, gugatik nekaldia jasan zenuena. Kristo erruki. Kristo erruki, Jesus jauna, gu pekaturako hilik, santutasunerako bizi gaitezen, gure pekatuak zeure bizkarrean eraman zenituena. Erruki jauna. berruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, emaiguzu arren, zure naia leial betetzen irautea beti, egunetik egunea tuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenbakien liburutik. Egun haietan, Ormenditik itsasgorri aldera abiatu ziren ebertarrak, edongo lurraldea inguratuz. Bidez aspertuta, Jainkoaren eta Moisesen aurka marmarrean hasi ziren. Zertarako atera gaituzu Egiptotik basamortuan hiltzeko. Ez da ez ogirik, ez urik, eta asperturik gaude janari txar honekin. Orduan jaunak, pozoi mihiztodun zugeak bidali zizkion herriari. Hauek oska egiten zieten eta Israeldar asko hil ziren. Herria Moisesengana joan zen eta esan zion, pekatu egin dugu, jaunaren eta zure kontra marmaraz eginez. Eskaiozu jaunari kenditzala zugeak gugandik. Egin zuen otoiz Moisesek herriaren alde eta jaunak esan zion, egizu zuge bat eta ipini aga baten muturrean. Zugeak oskatuak izan diren guztiak, ari begiratzen badiote, sendatuko dira. Egin zuen Moisesek tupikizko zuge bat eta agaren muturrean ipini zuen. Zugeren batek inori oska egiten zionean, tupizko zugeari begiratzen zion eta sendatu egiten zen. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. entzun nere otoitza jauna, betor nere oiua zugana. Entzun nere otoitza jauna, betor oiua zugana. Entzun nere otoitza jauna, betor nere oiua zugana. Ez neri eskatu zure aurpegia, ez du naizen aldean. Entzun nere otoitza jauna, betor nere oiua zugana. Atzerriek begirunez hartuko dute zure izena jauna. Lurreko errege guztiek zure goitasuna. Jaunak zion berreraiketzen, bera eder agertzen denean. Behartzuen otoitzera bihurtuko bai da, eta ez du gutxietziko hoien otoitza. Entzun nere otoitza jauna, betor nere oiua zugana. Idatzi bedi hau hurrengo gizaldiarentzat, sortuko den herriak jauna goretzi dezan. Jaunak zo egin baitu bere jauretxe garaditik, entzun nere otoitza jauna, betor nere oiua zugana. Hasia jaunaren hitza da, ereilea berriz, Kristo,
Honi aditzen dionak izango du betiko bizia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Giltza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien farisearrei. Ni banoa, ta nere bila ibiliko zerate, baina zuen pekatuengatik hilko zerate. Ni noan tokira, zuek ezin zarete etorri. Odutarrek honela zioten. Bere burua hil beharrote du. Ni noan tokira, zuek ezin zarete etorri esan bai du. Ta Jesusek. Zuek bekoak zeate, ni goikoa naiz. Zuek mundu ontakoak zeate, ni ez naiz mundu ontakoa. Horregatik esan dizuet, zuen pekatuengatik hilko zeratela. Ni naizela, sinisten ez baduzue, zuen pekatuengatik hilko zerate. Haiek berriz ere, nor zerazu? Eta Jesusek, hasieratik esan adizuet, badut izan ere, zueta zer esanik asko eta zuek zertan gaitzetsi. Baina ni bidali nauena egizalea da, eta nik hari entzuna esaten diot munduari. Ez zioten igerri, aita zari zitzaiela. Jesusek beraz, honela esan zien. Gizonaren semea jasoko duzuenean, orduan jakingo duzue, ni naizela. Eta ez dudala nerez ez zer egiten, baizik aitak erakutsi didana hori esaten dudala. Ni bidali nauena nerekin dago, ez nau bakarrik utzi, hari gogoko zaiona egiten bai dut beti. Hark gauza hoiek esatean, askok sinistu zion berari. Jaunak esana. Gerrak jangoikoari. Gure fedearen zentrua ondo dakigu, gurutze eta piztueraren misterioa dia, hori da Paskoa, hau da Paskoan ospatuko duguna. Baina ospatzea ez gain, gure fedeak gurutzea goratzen du. Irailaren 14 adibidez, festa bat ospatzen da, gurutze santuaren gorapena. Elizak gure fedeak gurutzea goratzen du, eta hau pixka eta arraroa da. Arraro xamarra da. Zatik, zenbakien liburuak Israelgo herriak Egiptotik atea eta gero gertatu zitzaiona kontatzen digu. Israelek pasatakoak basamortuan gutako bakoitzaren bizitzari buruz hitz egiten digu. Gutzako ispilua bezala da. Israelek 40 urte egiten bizi izan zona basamortuan. Basamortuan zeudenean gauza bat gertatu zitzaien. Ezin zuten gehiago. Nik ezin de gehiago. Basamortuan gaude, urte askotatik, egoera oso gogorrean, ez dut ulertzen zatik. Ez dut ulertzen zatik gauden hemen. Tangoikok askatu gintuen modu zoragarrian, modu miragarrian, itsasgorrian zehar, honea ekartzeko, basamortua ekartzeko, dako eujatekoik, edatekoik, gaizki pasatzen da, udanok asarre, ezin deu gehiago. Objetiboki egoera gogorra zan, oso deserosoa. Zein zuten ordun Israeldarrek egoera horta helduta, marmarrean hasi zien. Moisesen kontra gaizki hitzeiten, Tangoikon kontra gaizki hitzeiten. Eta hau guri, agian, seguruenik, noizean behin gertatzen zaigu, Guk ideia oso argi ditugu, gure bizitzak nola jun barra dauken, zen norabideen jun barra dauken.
Askotan ez dugu onartzen, eta ez geha fiatzen Jaungoikoak noa eramaten ari dan gure bizitza. Ideia hoi hartzen dugunean, Jaungoikotaz ez ganen fiatzen, orduan, suge pozoitxu batek ozka iten digu. Israelgo semei bezala. Jaungoikoa baino azkarragoa gehala edo burutsugoa gehala uste degunean, edo Jaungoikoak nire bizitzak nola jundarra dauken esaten diodanean, hau egiten dugunean, nik bideik onena zein dan jakiten dudanean, uste dudanean zein dan, Jainko baino beto dakit, zein dan komeni zaidana. Orduan, hoi iten deunen, Israelgo herriak inzona iten deu. Eta hoi gertatzen danen, orduan gure bizitzako pixu guztia gure sorbalda gainen jartzen deu, ez Jaungoikon gainen. Israelgo herriak salbatzeko, egoera hortatik salbatzeko gauza bat zentzugabea inbarko. Moisesek brontzezko suge bat, makil baten mutur gainean, jarri barko do, eta Israelgo herriak, Israelgo semea alabek, beren buruari hainbeste importantzia ematen ziotenak, beren inteligentzia hainbeste estimatzen zutenak, zeo zer zentzugabea inbarko dute. Moisesek jarri don brontzezko suga horri begiratu, ikustea. Guzti honek Jaungoiko guri nola salbatuko gaituen esaten digu. Nola salbatuko gaitu guri Jainkok? Nola salbatzen gaitu guri Jainkok? Gurutzearen zentzugabekeriaren bidez. Guk askotan, gure bizitzan, egoera konkretu batetik ihes egiten, alde egiten saiatzen gea. Zein da egoera hoi? Jaungoikotaz fidatzea eskatzen zaigunean. Gure bizitzan ulertzen ez deuna, edo gure bizitzan gurutziltzan zen gaituena, etortzen zaigun gurutze hoi, Jaungoikon eskuetan abandonatzeko gure aukera da. Azkenean, tokatzen zaizkigun gurutzeetan, hor erabakitzen duguk, Jaungoikoa existitzen dana ez. Hor erabakitzen duguk, Jaungoikotaz fiatzen garen edo ez. Hoi da egiaren momentua, gure bizitzan. Jesus Jaunak inzon bezala. Jesus Jaunak bere gurutzean aitataz fiatu zen. Sufrimenduan eta gurutzean, Jainkoaren eskuetan jartzen garenean, Jaungoiko gauza zoragarrik inditzake, egintza zoragarrik inditzake. Hau ezin da esplikatu. Aukera hau duzunean, gurutzea hor daukazunean, edo hau bizitzen duzu, edo Jaungoikotaz fiatzen zea, abandonatzen zea, edo ez dezu iten. Iten balin badezu, ekintza zoragarrik egingo ditu Jaungoikok. Eta egiten ez baldin badezu, egiten ez dugunean, 40 urtez desertuan bueltak ematen pasatzen ditugu. Israelgo herriak egin zuen bezala. Eska dezaiogun Jaungoikoari argitu ditzala gure gurutzeak bere piztueraz, horrela izan bedi. Oto hitz egin diezaiogun fedez eta itxaropenez Jaungoiko aitari. Eska dezagun Kristau herri osoaren alde, Garizuma hontan, ugariago janaritu gaitezela, Jainkoaren ahotik datorren hitzaz eska dezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Eska dezagun agintarien alde,
egun hauetan erabaki garantzitsuak hartu beharra dituzte, Jaungoikoak argi ditzan danon ongizatea, bila dezaten, eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun beren gorputzean sufritzen duten guztien alde, baita beren animan sufritzen dutenen alde, bakarraren pixua bizi duten guztien alde. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun baita gu guztion alde, gutako bakoitzaren gurutzen alde. Jaunak eman diezagula gure gurutzea ezagutzeko grazia eta fedez bizitzeko indarra. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Emaiozu jauna, zeure herriari bihotz-bihotze zugana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker iritsi dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu azu jauna zerlurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna zerlurren Jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Goa goresteko eta gizona alkatzko. Jainko alguztiduna, baketze opari hau eskaintzen dizugu jauna, errukiturik gure pekatuak barkaditzazun, eta gure bihotz aldakorrak zuzendu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. egokita bidezkoa. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna. Aita guztit santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semearen nekaldi salbagarriari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna. Izan ere, gurutzearen indarrean, miragarriro agertzen dira, bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza bata, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan,
kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala, jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Nazio gure gozaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Guk ez dakigu jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun haren espirituak otoitza hau jartzen du gure espainetan. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentatzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskitetzen dita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, nahi guzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak, jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Nik lurretik jasoko nautenean, neure gana erakarriko ditut guztiak, dio jaunak. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin, jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu, misterio hauetan, sarri parte hartuz, ondasun zerutarrak iritsi ditzagula, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amaitzeko jarri dezagun gure bizitza, gure intentzioa, gure preokupazioak, Jaungoikoaren eskuetan gure harritokitako amaren bitartez. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela Jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.